Sí, muy emotivo. Pues eso, se alargó el partido, prórroga, penaltis y pues la celebración fue increíble. Tanto nosotras como el público, que nos ovacionó desde el primer minuto hasta el final, y eso ayuda muchísimo. Y es que yo creo que todavía seguimos celebrándolo, cada una por dentro, seguimos y eso es, mucha celebración y esperemos que esto nos ayude para los siguientes partidos y todo lo que tengamos. Más no se podía, muchísimo más dura de lo que esperábamos. Sabíamos que iba a ser duro, eso siempre es así, pero sí, se ha alargado mucho y eso, al final, para conseguir algo hay que sufrir, hay que luchar hasta el final y se ha demostrado que lo queríamos ganar, y tanto físicamente, mentalmente queríamos y lo hemos conseguido. Sí, eso es, pues ya llevamos varios años quedando segundas y al final es el casi lo conseguimos, pero este año ya ha llegado por fin el año definitivo, como todo el rato decíamos, aurten bai, y eso, pues ha sido una larga trayectoria de años muy duros, de trabajar mucho, luchar, entrenar, y quedábamos todo el rato segundas y al final eso pues quema un poco, baino te ayuda a sacar fuerzas para poder seguir luchando y conseguir el primer puesto que por fin lo hemos conseguido. Ba bai, egia esan bai, baino hau badakigu dela urte askotako esfortzua, larunbatean jokatu, igandean jokatu, hor eutsi goiari bukaeraraino eta azkenean lortu dugu, uste dut merezi duguna. Nik uste dut incluso espero baino gogorragoa. Uf, eske oso gogorra, bai nik uste dut kanpotik ere hori bizi da eta barrutik are gehiago fisikoki izugarrizko, esfortzua egin dugu, gainera ere, ba hori, iazko urtetan hainbeste final, ba, ja galduta, esaten genuen, eske aurten bai, aurten da gure garaia. Eta hori, ba, oso gogorra, beraiek oso ondo jokatu dute, eta hori hor dago beti, eta hori, ba, azkenean merezita, sufrituta, baino merezita. Bai, nik uste baietz, ba hori beti buruan daukazu presente iazko eta aurreko urteetako, ba, bigarren postu hori beti ia iritsita eta beti ia, eta azkeneko urrats hori falta izana, baino ba hori beti presente hori edukita, jakinda ez dugula berriro sufritu nahi bigarrenak gelditzea, eta behingoz ja agur esan diogu bigarren postuari eta lortu dugu ja lehenengo postua sufrituta esan dudan bezala, baino oso pozik, oso pozik. Bai, bai, bilak hori azkenean esan dudan bezala bilakaera bat da, ez da urtebeteko lana, azkenean, ba, ikusi da aurten irabazi dugula, baino, dexente urte daramatzagu lanean, eta agian talde honetan, garaipen honekin egon ez direnak badaude, baino esan nahi dut, urtetan zehar lan asko egin dugula, eta batzuk nahiz eta hemen ez egon lan hori burutu dute, beraz, beraiek ere asko parte hartu dute hontan.